Hondartzatik oinez ordu erdira gutxi gora behera, Labarraren ertzean, 40. hamarkadan eraikitako kostaldeko bateria aurkitzen da, zenbait bunkerrez eta kainoiez osatuta. Gaur egun kainoi bat eta bunkerrak konektatzen dituen lurrazpiko galerien sare zati gehiena kontserbatzen da soilik. Naiz eta inoiz ez egon hauek erabiltzeko behar izanik, beraien hormigoi egiturari esker aireko eraso bat jasatzeko prestatuta zeuden. Defentsako lehenengo lerroa izateko helburuarekin eraiki ziren, iparretik etor zitekeen eraso baten kontra. Itsasmailatik altuera handian egonik, Bilao lurmuturreko bateria altuenetik aire eta itsas ikuspegia kontrola zitekeen. Bertatik, Bilao uhartea ere ikusten delarik.